As your leader, I encourage you from time to time and always to question my logic. If you're unconvinced a particular plan of action I've decided is the wisest, tell me so. But allow me to convince you, and I promise you right here and now, no subject will ever be logic. Lehenik eta behin erregistratu egin behar da eta telebista kanalaren izena aukeratu. Ondoren, bertan eskatzen dituen datuak sartu kanalaren ezaugarriak finkatzeko. Storyboardean emititu nahi diren bideoak txertatu behar dira. Ordenagailu bertatik edo YouTubetik hartu daiteke